2019ko ekainaren 3an publikatu zuen estraineko lana kazetaren iritzi sailean gainerako zutaben alboan. Bere aurrekoak egindako ibilbidearen aitortza moduan zera idatzi zuen. Zorrotz eta garratz merezi zutenekin, maitasunez eta samurtasunez behar zutenekin. Eta esango genuke hitzok bere buruari ere aplikatzen dizkiola. Langile grebak, euskaldunen kontrako erasoak, bertsolaritza, euskal preso politikoak, polizia, osakidetzaren gainbehera, irulegiko eskua, Iñigo Urkulluk esan egin eta egiten egin dituenak, baita Palestina, Ukraina edota Brasilgo gertakariak ere. Egunero du aktualitateaz zuribeltzean idazten eta marrazten, umorez sarri, baina arkatza majo zorroztuta. Gai da pintzelada parearekin errealitateaz duen ikuspegia irakurleok gure egin dezagun lortzeko. Egiaz, erakusten diguna errealitatea bera baino errealagoa gertatzen delako batzuetan. Aurtengo prentsa saria da Unai Iturriaga Zugaza Artazarentzat Zugazar sinadurapean Gara egunkarian plazaratutako tira grafikoengatik. Honek, ba, personalki, ba, lan hau bate batek parre egingo du, baina egun askotan oso gogorra dalako. Nik inoiz egin duan lani gogorrena da, osea, kalkuloak atera aurretik zelan egin ditudan. Edo nola ere, eskarrek asko argiari saria emateagatik, argiako kide guztioi, eta daukadan tartea baliatu nahi dut bakarrik eskerrak emateko. Lehenengo eta behin eskerrak, Gara eta Naizeko kide guztiei eta personalki eta partikularki Iñaki Sotori. Bere izan zelako mai gainean jarri zidana proposamen hau, enuen hau ulertu zergatik eta oso eroa iruditu zitzaidana bere momentuan. Baina bai ez esan nion, ba, neurri baten bazelako nire amets bat betetzeko edo betetzen hasteko modu bat ere. Eskerrekin jarraituz, Iñakik proposamen hori mai gainean jarri zidanean 44 urte nituen, karrera profesional nahiko ruinoso batekin, eta aldiz badokat ondoan pertsona bat egunero, eta egun hartan ere esan zidana zergatik ez hori da gustatzen zaizuna, saiatu, probatu ez, eta horregatik eskerrik asko Erika, bihotz-bihotzez. Ze badago jendea mundu honetan esaten dizuna hankak lurrean eduki behar dituzula, eta badago beste jende bat esaten dizuna, ba, saiatu egan egiten, ez da? Hanka lurrean eukitza goza bada eta lotuta eukitza beste bat. Eta gero sari honek ematen dit baita posa handia beste motibo bategatik, eta da nik 16 urtetxo nituenean hasi nuen bertzotan plazako ibilbidea. Ordutik jende askok ezagutzen hau Iturriaga bezala eta garai baten patillas ere izan nintzen jende askorentzako. Baina nire tirauek Zugazart izenarekin doa sinatuta, eta nire amak dauka izena, gure amak dauka izena, Josefina Zugazartaza. Eta gure ama da eskola gutxi, baina kultura ondiko emakume bat, eta kreston poz ematen dit, bere izenarekin, sari hau jasotzen. Eskerrik asko.